Hona hemen Fundación Onzeren Portalento Digital Esenciales programa zure trebetasun digitalak hobe ditzazun. Etekinik handiena atera nahi diozu mugikorrari? Mugikor proaktiboa, simplifikatu izapideak eta gozatu aisialdi digitalaz, desgaitasunen bat duten pertsonei bideratutako ikastaro presentziala da. 8 orduko trebakuntza honetan, kudeaketa elektronikoak modu seguruan egiten ikasiko duzu. Edo nahiago baduzu, baliabide digitalak zure aisialdiaz gozatzeko aprobetxatzen ikas dezakezu. Ikasi hauen moduko gauza erabilgarriak egiten. PIN gakoa kudeatzea, bizuma egitea, enplegu atarietan bilatzea, linean erostea, sarrerak erreserbatzea. Hona hemen ikastaroaren edukiak. PIN gakoa, banku elektronikoa, enplegu atariak, linean erostea, bizum eta aisialdia. Ikastaro honi esker, kudeaketak simplifikatzeaz gain zure independentzia, konfiantza eta gozatzeko denbora areagotuko dituzu. Hobetu zure trebetasun digitalak ikastaro honi esker, mugikor proaktiboa, simplifikatu izapideak eta gozatu aisialdi digitalaz. Emantzazu izena. Deitu 9-1-3-2-6-0-6-0 telefono zenbakira eta izan zaitez gizarte konektatu eta inklusiboagorako aldaketaren parte. Red.esek sustatutako Generación D ekimeneko jarduketa. Fundación Onzeren laguntzarekin. Honek finantzatua. Espainiako gobernua berreskuratze planaren Europar Batasunaren Next Generation funtsen bidez.